Inigo Urkullu lehendakariak baditu gaur duela egun batzu baino posago egoteko arrazoiak. Herriakordio Zabala lortzeko presta gertu ziren atzo jeltzaleak eta sozialistak eta iragarpen horrek arna zapur bat emandio jaurlaritzari. Bi alderdiek egingo dute lehen bilera. Mai gainean laugai. Langabeziari aurre egitean instituzioen bikoiztasuna, oinarrizko zerbitzu publikoa eustea eta fiskalitatearen reforma. Gai guztiak era berean estabidatuko dira. Hori bai, erreforma fiskala ekaina amaitu aurretik adostu beharko litzateke ondorengo tramitazioa gara izegin alizateko. Badakigu lehenengo atalonek fiskalidadearen atalak eta iruzurraren aurkako atalonek balioa duela berez eba gaia oso potentea delako eta baita ere ondorengo gaien giltza izan daitekelako. eta hau baldima dago besteak etor daitezke hau ez ma dago nek ez etorreko dira besteak sozialiste kargi esan dute ez dutela fiskalitatera mugatutako akordiorik sinatuko hori eta ez dutela gobernu hitzarmelik nai estaket no estamos pensando ni en pactos de legislatura ni en gobiernos de coalición ni en nada que se le parezca popularren presidenteak eurek patxilopezi emandako babesaren antzerako akordioa eskatu du. Medidas. Yo espero que se sienten eh, con esa agenda, no? de medidas y no de reparto de sillones. EH Bilduren zat, bere garaian urkuluk berak erakutsitako asmoa gauzatzen ari da orain. Ez dakigu, ze motatako Euskal Herria bilatzen duen Euskal Herria jeltzaleak, bai badakigu, eh, e, EH Bildu eh, e, arerio bezala hartzen duela, eta sentzu horretan Euskal Herria Bildurekin ez duela inungo akordiorik horik lotzein nahi.